Kaixo kuadrilla! Bueno, 12 eta 17 urte bitarte amaldu dituzue eta artista batzu bali mazeate, adi. Zeren aurten ere martxan da Izarra kalera. Badakizue, animatu eta parte hartu. Muxo erralde baner partez. Kaixo laguna, txamba hon oso. Abetxak errealitatea bilakatu nahi? Oain duz aukera politia. Animatu zaitez, Izarrak plazara. Kaixo gazteak, zer moduz? Bueno, agian zutariko batzuk ezagutuko duzue, beste batzuk ez, Izarrak plazara martxan da. Beraz, abestea gustoko baldin baduzu, edo dantzatzea gustoko baldin baduzu, artista hutsa baldin bazara, ba, apuntatu, beretan berezi duela, eta disfrutatu, eta gozatu esperientziaz. Laster arte! Ispilu aurreko kantxan, baino bezaude plazan, egizu salto holtzara eta jarri zure ametsak martxan, jarri zure ametsak martxan. Kaixo, Beñat eta Eneko gera, Fisius versus Nomos eta beste hainbat taldetako musikariak, eta gazte guztiak animatu nahi ditugu Izarrak plazara ekimenera parte hartzera. Eharra izango da. Hori da, ondo pasa eta gu bezala hemen estenatokian egongo zate nahi bat zue. Izan untxa eta fitartio. Arte! Kaixo, lider Nando naiz, eta bideo honekin batera Izarrak plazara ekimenean parte hartzera gonbidatu nahi zaituztet. Hau plataforma bat da gazte musikarientzako, eta uste dut kulturaren alde horren gauza gutxi egiten diren garai hauetan, ba, horrelako ekimenak gero eta garrantzitsuagoak direla. Beraz, izen emateak irekita daude, 12 eta 17 urte bitartean badituzu, ez galdu aukera eta animatu.